Errigora 2012ko udazkenean ikastola elkartearen eta zazpia bat elkartearen arteko elkarlan baten bidez sortu zen, esperientzia artetik dator Errigora. Eta kontua da, ba, garai hartan egin zen irakurketa zen, Nafarroa hegoaldean ba, euskera egoera berezia zaila bizi zuela, zonalde honetan euskera ez da ofiziala, eta horrega ba, errigintzatik, ba, guztion aldetik apurba bultzada apurba behar zuela. Eta bestetik, Nafarroan zonalde honetan ere azken urteetan nekazaritza ekoizpenak beraka da nabarmena jaso zuela. Eta bueno, ba, nola antolatu herri ekimen bat apur bat bi gaioi bultzada eman, eta gainera formula konkretu batekin, ez? Ba, hain ezaguna da, Euskal Herrian hain ezaguna da, ne auzolan edo herrigintzatik. Eta bueno, horren arira sortu zen lehenengo esperientzia hori, urrengo urtean ja 2013ko udazkenean ja Errigora bezala ba, sortu edo ezagutzera eman zena. Egia da proiektua sortuenetik hasiera-hasieratik badirudiela ilusio handia piztu duela, ez? Hau ba, auzolanean, herritik, lagunen lagunekin, apurka-apurka gero eta herri gehiagotara helduz, ba, sortuen ekimen bada. Eta egia esan, ba, dagoeneko 200 bat herritan garatzen da udazkeneko kanpaina hau, eta udazkeneko kanpaina eta aparte, ja urtean zehar ere, beste bi kanpaina egiten dira, olioekin eta konserba lotekin. Beraz, baia ekimena badauka urte osoko planteamendu bat, eta urte gutxitan ba, sendotasun bat hartu du. Sin duda es una venta sustancial que repercute en nuestro balance, pero todavía casi más importante es la posibilidad de colaborar con este proyecto que desde que me lo explicaron pues me ha encantado. Entonces, ¿animarías también a otros productores a que se sumaran al proyecto? Sí, de hecho estoy animando a varias gente porque esto está llegando un momento que nosotros somos pequeños productores y no damos abasto. Arri, arri da, netzako adibide bat, Euskal Herrian eman behar da adibide bat. Euskal Herrian etorkizunanik hemen ikusten da auzolana, bertako produkte mugimendua, eta gaina zertako eta bertako hizkuntza bultzatzeko, ez? Eta ni proiektu handi bat ikuste, etorkizuna handiakin eta erresa holako laguntzaekin eta holako indarrekin mintzat aurrea emateko bideragarria benetan. Oso proiektu polita da eta bueno, badakigunez batzen ditu bai Erriberako nekazariak eta bai euskara ere. Eta bueno, ba hori, ni euskaldun bezala eta Erriberakoa bezala eta proiektuaren gan sinisten dudalako ere, ba hori, ideia polita iruditu zaita auzolanera etortza, ekarpen txiki hauekin oso gauza handiak lortu ditzazkegu, eta gaurkoan uste dut ere hori ari garela erakusten. Alde batetik, ekonomikoki, ba hori, D ereduko ekintzetan laguntzen duelako. Gero, egia da, ba, Erriberako aekan, ikasleak anbutatzeko, ba, arrazoi batzuk dituzte eta beste batzuk ez. Eta batzuetan ba, diruaren kontua ere arazo bat izaten da. Eta hori, ba, bueltatzen diegunez matrikularen erdia asistentziaren gatik, eta beka hori aldugunez lortu Errigoratik atratzen den diruarekin, ba, bueno, uste dut ere horrek asko laguntzen duena. Eta gero ba, Lodosa eta Bianako ikastolei ere laguntza ematen diegu, eta bueno, ikastola txikia izan da, ba laguntza eskertzen dute eta laguntza handia dela uste dut.